Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak, orain da. Orain da! Kaixo lagunak, ze moduz? Bueno, 10 urte pasa dira denboraren kapsula gorde genuenetik, Ze iruditzen bideodeia egiten badugu eta irekitzen badugu? Kaixo, zer modu zaudete, aspaldiko? Hombre! Ze? Ei, neskak! Jo, bai, denbora, Ni oso lanpetuta nabil, beti leku batetik bestera, ez dukat denbora ezertarako, beti nago landalan. Nik ez da, ze... Beitu hemen harrapatu nauzue, kirola egiten. Ni etxea garbitzen. Zer? Errepikatu, ez da oso ondo entzuten. Etxea garbitzen. Ez da egia izango. Eta zelan? Zelan zuen bizitza? Bai, beti mendian nago, mendizari hutsa bihurtu naiz, kilometroak egiten ditut beti aldudanean. Ai ama, nolako azaren. Jo, ni egun oso ematen dut sukaldean. Ireki nuen jatetxean. Bai, benetan? Bai, eta denbora libre daukadanean, batela hartu eta itsasora joten naiz arrantza egitera. Jo, ni azken hilabete honetan, bidaiatzen egon naiz, Ibizatik, Andaluziatik... Ni denboraren kapsulan sartu genituen oharrak edo notak, guztiak bete ditut. Mendira joaten naiz egunero, ez dut ia denbora galtzen, beti nago gauza berriak egiten, gauza berriak probatzen, eta superpozik nago. Bueno, neskak, hurrengora arte, agur! Bueno, agur, hitz egingo dugu, musu handi bat, mua! Agur! Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak, orain da.